Txinka taldea gara, Laudiotik, gehienak, Aretatik, ia 3 urte daramatzagu ia jotzen, izan genuen lehenengo aukera jotzeko Amurreko gaztetxeak eman zigun. Guretzako hau izan da haundia, asko disfrutatu dugu. Orokorrean, plazer handia dela horrelako taldeekin kartela konpartitzea eta holtza. Asko aintzindariak direlako eta horrean ikustu dut asko disfrutatu dugula. Hasieran egia da holtza handia izan dela eta pizkat bertigoa eman digula nire behintzat, baina gero berotu gara eta guztia eman dugu eta asko disfrutatu dugu. Hasiera batean ilusio handia egin zuen Aiara Festen jotzeak eta oso pozik gaude hemen egoteaz, baina egia da gertatu diren gauza guztiekin kolokan egon ginela eta eskerrak gauzak argitu ziren, bestela gu ere ez ginateke hemen egon. Gustatzen zaigu edozein lekutan jotzea, berdin zaigu holtza handi batean edo lurrean jotzea. Etorkizunean baditugu kontzertu batzuk, hemendik Aiara aldetik, gero ere aterako gara kanpora. Eta Zigoitiara joango gara, adibidez, Erreperrokera egongo gara ere, du gogokin, zuzenekoak emateko gogokin beti, hori da gure esentzia. Esan duen bezala, hemen, gaztetxe batean, lurrean, azkenengo kontzertu adibidez Errekale Horren esan zen eta asko disfrutatu genuen ere bai. Baditugu kanta batzuk eginda eta garatzen goaz kanta horiek eta gure nahia da gero grabatzea kanta horiek. Baina ez daukagu oso argi ea disko bat aterako dugun, ala EP bat edo, segurenik EP bat izango dela, baina bukatu baino lehen, segurenik batera dukiko dugula. Lehentasuna da oraintxe bertan, entzaioetan dena ematea eta gauza geroz eta argiago guztea, dena perfektu ateratzeko eta zuzenekoetarako batez ere. Haundia da, Aiara Festen egotea eta batez ere kartela konpartitzen dugunokin, baina guretzako edo behintzat guk daukagun filosofia da kontzertu guztiak berdinak direla.